Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, bizirik gaude elkartetik Mikel Ahoiz etorriko da. Eta bestalde, Plazaola partzuergoko gerentea den Gustavo ere gurekin egongo da. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabide desberdinen azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Ekonomia, lankidetza eta garapenerako erakundeak koronabirusa larriagotzen bada diru atzeraldia egon daitekela ohartarazi duela dio titular nagusiak. Argazkiaren bidez, aldiz, 2020ko indarkeria matxistaren 14. biktima bat izan dela nabarmentzen du, martxoaren 8tik 5 egunera. Horretaz gain, Nafarroan, desagerpenengatik 89 salaketa zabalik daudela jakinarazten du. Baita Patxi Osasunaren presidente ohia justifikatu gabeko €1.000.000 epaitua izanen dela. Bestalde, Nafarroako biztanleen 41% Iruñean eta eskualdean daudela jasotzen du Notiziasek azalean. Eta Nafarroak 2019 superabit gehiago eta zor gutxiagorekin itxi duela ere jakinarazten du. Bukatzeko, 129 pelikula proiektatuko dituen punto de vista jaialdia hasi dela aipatzen du portadak. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Koronavirusak jotako emakumearen bikotekidea Nafarroako kasu berria dela dio titularrak. Argazkian, urre hunkigarriena aipatzen du, Maitane Melerok Espainiako txapelketan lortutakoa. Horretaz gain, audientziak ez dituela Izkoren osasuna garaiko justifikatu gabeko 7 milioi epaituko ere jasotzen du azal honek. Baita Nafarroak 2019 101 milioiko superabitarekin itxi zuela ere. Bukatzeko, erregeek gaiarren arte ederretako dominak emango dituztela aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Gasteizko 0 gaixoa tratatzeko 4 egun behar izan zituztela dio albiste nagusiak. Argazkian aldiz, Grezian migrazio drama larriagotu egin dela nabarmentzen du. Horretaz gain, martxoaren 15ean Ipar Euskal Herriko udal guztietan bozkatuko dutela jakinarazten du egunkari honek. Baita Euskal Autonomia Erkidegoko PPko zuzendaritza batzordeak konpainia aldatu den Carlos Iturgaiz abalatu duela. Bestalde, Biden eta Sandersentzat superastearte erabakigarria dela aipatzen du. Baita bilgune feministak martxoaren 8irako ardatzak aurkeztu dituela ere. Bukatzeko, pentsioen dekretuaren kontra mobilizazioak izanen direla iragartzen du azalean. Berria ikusten jarraituko dugu. Ospitaleetan COVID-19 albait gutxien zabaltzeko neurriak zorroztu dituztela dio albiste nagusiak. Argazkian aldiz, Naia Torrealdai eta Bego Beraza mugimendu feministako kideak ageri dira. Aldaketarik lortuko badugu antolatutako mugimendu feministaren bidez izango dela esanez. Horretaz gain, Zaporeak taldeak Lesbosen egoera jasangaitza dela ohartarazi duela ere jasotzen du komunikabide honen azalak. Baita Turkia eta Grezia artean milaka ieslari harrapatuta daudela. Bestalde, Zabortegiko zakarra biltzeko ziega Eitzagako baserritar baten lurretan jarriko dutela ere jakinarazten du. Gainera, EHU soziolinguistikari buruzko master bat ematen hasiko dela aipatzen du, profesionalen gabezia sumatuta. Eta bukatzeko, kulturan, udaberriko literatura uztaz aritzen da. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Alde Zaharreko inauterien karietara 7 gazte polizia etxera deklaratzera deitu dituztela dio. Eta horretaz gain, Nafarroan bigarren koronavirus kasua baieztatu zela ere nabarmentzen du komunikabide honen orri nagusiak. Bukatzeko, otsailean Nafarroan 103 langabe gehiago zenbatu dituztela jakinarazten du. Eta guztira 33.975 lagun daudela lanik gabe. Horretaz gain, Nafar gobernuak martxoaren 8irako goiburua aurkeztu du. Nafarroako gobernuak Nafarroako Berdintasunerako Institutuaren bitartez, martxoaren 8ko emakumeen nazioarteko eguneko kanpaina jarri du abian. Zer egiten duzuzuk berdintasunaren alde goiburuarekin? Kanpainaren helburua herritarrei hausnarraraztea da, benetako berdintasuna lortzeko borrokan nork bere konpromisoa hartzeko deia eginez. Zuzendari kudeatzaileak Eba Isturizek kanpaina eta haren irudi nagusia aurkeztu dituzte, ispilu bat.
Simbolikoki, pertsona bakoitzak ispiluan duen isla, horren barnean ageri da goiburua, gutako bakoitzak berdintasunaren aldeko borrokaren alde egin dezakeenaz hausnartzeko dei bat da. Eremu pertsonalean, familiakoan, lanekoan, lagunartean edo aisialdian, besteak beste. Eta bukatzeko, Nafar gobernuak toponimia bisore geografiko berria aurkeztu du. Ondare inmaterial garrantzitsua da toponimia, iraganari buruzko gauza asko biltzen eta erakusten ahal dituena, historia, kultura, gizartearen ohiturak, hizkuntza jakin baten bilakaera. Halere, atzo eta gaur toponimiaren eginkizun nagusia zera da. Elementu geografiko bat kokatzea, hau da, izen baten bidez leku bat identifikatzea. Eta hori ez da, iraganeko gauza bat egunerokoa dugu. Denok erabiltzen ditugu egunero leku izenak. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, goizean, zerua lainotuta egongo da, eta euria egingo du edonon. Arratsaldean berriz, atertzera egingo du. Haizea ere, nabarmentzekoa izango da. Hego mendebaldetik joko du eta goizean indartuz joango da. Eguerdi inguruan, mendebal ipar-mendebaldera egingo du, eta oso zakar sartuko da kostaldean. Bertan, bolada oso gogorrak espero dira. Goizean, aire epel samarra sartuko denez, temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik izango. Eguerditik aurrera berriz, iparaizearekin freskatzera egingo du. Bihar, asteazkenean, giroak lasaitzera egingo du, eta temperatura igo egingo da. Egunaren lehen zatian, zerua hodeitsu egongo da, eta euria egin dezake, baina aurreko egunetan baino gutxiago. Eguerdi inguruan, atertzera egingo du. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da. Eguerdian, mendebaldera egingo du, baina ez du indar handirik izango. Temperaturak gora egingo du, eta beroenak 15 eta 20 gradu artean ibiliko dira. Ikusitzagun orain gaurko efemerideak. 1963ko martxoaren 3an, Martin Fitz atleta gasteiztarra jaio zen. Gainera, gaurko egunez, baina 1976an, Gasteizko gertakariak izan ziren. Espainiako poliziak 5 langile hil eta hainbat zauritu zituen Gasteizko San Francisco elizan, ikasle eta langile bilkura bat galarazteko Manuel Fraga gobernazio ministroa zela. Gaurko egunez ere, baina 1978an, Gorka Beloki txirrindulari ohia eta masajista jaio zen. Eta bukatzeko, 1982ko martxoaren 3an, Jessica Biel aktore estatubatuarra jaio zen. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Berriobeitirekin hasiko gara. Udalak eta Rokopolis aisialdi eta eskalada zentroak adostutako akordioari esker, Berriobeitin erroldatuta dauden pertsonek abantaiak izango dituzte Rokopolisen. Doako matrikula abonatu berrientzat, 15% deskontua eguneroko sarreran, hileko kuotan, hiriko kanpalekuetan, dendako produktu batzuetan, online dendan eta doako jarduera unitateak betetzen dituztenentzat. Horretaz gain, kirol zerbitzuak 2 ekitaldi antolatu ditu jarduera fisikoa sustatzeko. Lehenengoa, Pilat Walk da, hilabete guztietako lehenengo ostiralean, ibilaldia egingo da pilatesa eta luzapenak landuz. Hilero, osasuna eta jarduera fisikoari lotutako gai bat jorratuko dute. Gaiari buruzko adituak etorriko dira, gehienetan osasun etxeko erizainak. Lehenengo irteera martxoaren 6ean izango da, 10etan Berriobeitiko osasun etxetik. Izena emateko irteerako egunean bertan egin daiteke medikuaren kontsultategian. Bigarren jarduera Nordic Whaling da, ipar martxaren teknika erabiliz ibilaldi luze batzuk Ezkaba mendiko magaletik. Irteerak igandero egingo dira 10etan Artikako kirol hiritik. Izen emateak 012 telefonoaren bidez egingo dira, eta makilak izan ezean antolatzaileek jarriko dituzte. Gai aldatuz eta Berriobeitirekin bukatzeko, ostiralean Ventura Ruiz ipuin kontalaria egonen da euskarazko saioa eskaintzen Artikako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan. 4 urtetik gorako haurrentzat izango da eta sarrera librea izango du. Berriozarrera pasako gara orain. Gaur, irakurle kluba elkartuko da 7:30 liburutegian
Rau Lorigaren Rendizion liburuari buruz aritzeko. Bihar bestalde, ipuin kontalaria egongo da euskaraz, liburutegian ere eta arratsaldeko 6etan. 3 eta 8 urte bitarteko aurrei egonen da zuzendua eta sarrera librea izango da. Larunbatean, 2020ko Nerea Aldunate abesbatza zikloaren barne, Doneztebeko Mendi abesbatzaren kontzertua izanen da 7etan entzunaretoan, eta 2 euroko sarreraren truke. Burlatara pasako gara orain. Martxoaren 6 arte, giza eskubideen defentsan jardunaldien barruan, nazioarteko brigadak, mundu bat elkarteak sorturiko erakusketa interesgarria bisitatzeko parada izanen da. Bestalde, martxoaren 13 arte, udako kanpaldietan izan emateko epea zabalik izanen da. Gainera, kulturakide egitasmoaren barne, txinatar sukaldaritzako ikastaroa eginen da martxoko larunbatetan 5:30 8:30 Gaztelekun. Horretaz gain, martxoaren 8 inguruan egitarau zabala antolatu dute. Gaur, nik sinesten dizut liburua aurkeztuko du Samara Belte Kaxulare elkartean 7:30. Bihar, desberdintasunen eskailera kaleko jarduera eginen da. Asteazkenean, Las mujeres que leen son peligrosas hitzaldea egonen da 7etan liburutegian. Ostiralean, emakumeen afari eta dantzaldia Azabatxe orkestrak alaituta. Baita Wolf Jo, Lara Cox Band eta Jared Jamesen kontzertuak kulturetxean 9:00. Kontzertu honen sarrerak 15 euro balio ditu aldez aurretik eta 20 euro balioko ditu lehiatilan bertan. Eta gu emakumeok jaialdiaren barne kokatzen da. Hortaz, martxoaren 8 ospatzeko modu bat bezala, kontzertu honen kudeaketaz arduratuko diren langileak eta teknikariak emakumezkoak izanen dira. Emakumeak lanbide guztietan ikustarazteko eta haien errekonozimendua sustatzeko, bereziki kulturaren esparruan. Martxoaren 7, larunbatean, 9:00 Taures Zurdosen kontzertua egonen da, jaialdi beraren barne, eta sarrerek 15 euro balioko dute lehenago eta 18 lehiatilan. 7:30 10:30 gainera Gurutze Gorriak puntu morea instalatuko du, eta Maialen Lekunberriren emanaldia ere izanen da. Bukatzeko, martxoaren 8 igandean 12 kontzentrazioa izanen da, eta arratsaldeko 6etan manifestazioa Iruñean. Iruñara joateko gainera lehenago elkartuko dira Boskezillon, taldean joateko 15 minutu lehenago. Ondoren eta apirilera arte jarduera gehiago egingo dira emakumeen nazioarteko eguna ardatz hartuta. Hortaz, programazio osoa udalaren webgunean kontsulta daiteke. Iruñeko kontuekin bukatuko dugu. Udaletik jakinarazi dutenez, esleitu da Iruñeko zirkulazioa erregulatzeko instalazioen kontserbazio, konpontze eta muntaketa lanetarako kontratua. Kontratuak semaforo berriak eta zirkulazioa kontrolatzeko instalazioak barne hartzen ditu. Honako elementu hauek besteak beste, CCTV kamerak, zinemometroak, aparkalekuak eta haien okupazioa seinaleztatzeko sistemak, zutoin barneragarriak, hardware eta software aplikazioak, zirkulazio neurgailuak, semaforoen zentralizazio aretoko ekipamenduak, trafikoko CCTV-ra konektaturiko kamerak eta hiriko lurralde esparruan zirkulazioa kudeatzeko eta kontrolatzeko sistemaren funtzionamendua optimizatzeko ikerketa eta garapen oro. Eta amaitzeko, aurtengo Iruña Estok deskontu azokaren edizioa hiriko kaleetan ospatuko dela jakinarazi dute, eta 200 saltoki inguruk parte hartuko dutela. Hortaz, azoka martxoaren 5, 6 eta 7 eginen da, saltokietan bertan, eta ez orain arte bezala toki bakar batean. Mikel Agoiz dugu orain hemen gurekin, Bizirik Gaude plataformako kidea da bera. Kaixo, arratsaldeon. Eso, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Zer aldi guzu kontatu Bizirik Gaude plataformari buruz? Bueno, Bizirik Gaude bada Pirinoko elkarte bat, duela 12 urte sortu zela. Bueno, eta hartzen du Zaraitzu, Ibasa, Zaraitzu eta Almiradioa. Eta gure helburua da
despopulazioaren kontrako borroka egitea edo populatzea hobeto, esan da. Nahi duguna da, orain dagoen egoera aldatu. Eta horretarako, ibili gara, azken urte hauetan, zenbait ekintza egiten, adibidez, kontzientziazioa izan da batez ere, zenbait hitzaldi, edo antzerkiak, edo dena, despopulazioaren inguruan. Baita baditu harremanak beste lekuetako elkarteekin, eta azken urte hauetan, Pirineoan, badira olako hiru elkarte, Erronkarin dago Txantxalan, gero Aezkoa Erron Pirineoan lan eta bizi, eta hiruen artean, egiten ditugu zenbait gauza. Eta zein da gaur egungo egoera, despopulazioari dagokionez? Gaur egungo egoera, despopulazioa jarraitzen du aurrera, penagarria da, hango egoera, baina guk ikusten dugu alde positibotik, ikusten dugu hor bizi daiteke oso ongi, eta nahi duguna da gonbidatu beste jendeari horra joaten, bizi daiteke oso ongi, eta orain ikusten duguna da berehala, momentu honetan, modan jarri dela despopulazioa gaia, eta gutxienez, ea ez den gelditzen modan, baizik eta zerbait egiten denez. Ematen du bai parlamentuak egin nahi duela zerbait, guk ez dugu nahi, ikerketa gehiago ez dugu nahi, ez dugu, badira, ikerketa pillo, paper pillo, foro pillo, eta gune nahi duguna da, behin ekintzak, bai, horren dago arazo pillo, eta nahi duguna da, sartu. Eta oso ongi bizi badan, jendea zergatik joaten da, edo? Zergatik joaten da jendea, hori nik ez dakit, aldetu behar diezu, baina, prinsipioz bada alde batetik, etxe bizitzarik ez dagoelako. Gazte batek nahi badu hor gelditu, zaila da aurkitzea etxe bizitza, baita alokaera ere. Hori izan daiteke arazo bat, beste bat izan daiteke lana, lana behar bada, baina gazte batek nahi duen lana bilatu behar du, eta orduan zerbait jartzen badu, gertatzen dena oztopo pilo jartzen direla. Adibidez, lehen sektorean, badira gazte batzuk, nahi dutela montatu zerbait, baina badira oztopo pilo, azkenean desanimatzen da jendea. Paperak, baimenak, eta zaila da, egitea. Eta gero beste arazo handi bat, bada normalki orain jendea, orain duela urte asko, jendearen buruan dago hiria. Hiria ematen du dela hoberena, bizitza hirian dago denetarik, ez dakigu. Zerbitzu aldetik igual. Eta bizimodu hori dago buruetan. Bada jende asko igual hor lan egiten duela, eta egunero Iruñara etortzen dela bizitzera. Hori da, txip hori aldatu behar da nik uste. Eta zuek ze soluzio edo ikusten duzue? Guk ikusten ditugu soluzioak egun batetik bestera ezin dira egin, baina poliki badira soluzio batzuk, eta soluzio guzti horiek nik uste dut daudela parlamentuak onartutako ponentzian. Azken urte hauetan elkartu gara taldeka, sektoreka, eta sektore bakoitzak egin du edo aurkeztu du bere beharrak, eta hor daude, denak daude idatzita, eta izan daiteke adibidez, etxe bizitza, behar dira pisu batzuk edo etxe batzuk alokatzeko. Gezurra dirudi, baina ez dago etxerik, ez dago etxerik alokatzeko, zeren 3 etxetatik 2 utzi daude herri horietan, 3tatik 2 utzi, baina pribatua daude. Nahi duguna da, edo posible den etxe horietatik batzuk ateratzea alokaera, edo bestela publikoak, eta bar. Nola den turistikoa, alokaera oso garestia da, orduan izan behar da alokaera soziala edo olako bat. Hori, prinsipioz bada lehendabiziko pausua, Eta gero, begiratu behar dira ze aukera daude lan egiteko. Adibidez, lehen sektorean, nik esan dudana,
traba guzti horiek kentzea, egin bidea errezago. Zeren exigitzen dute berdin, Iruñako enpresa batean edo hango kooperatiba txiki batean, orduan ez da gauza bera. Ikuste dut, leku bakoitzan begiratu behar da zer aukera duten, ez? Eta bestela izten dira bidea. Edo gero begiratu behar dira beste bide berriak, adibidez hor dago biomasa. Biomasa hor dago, asko hitz egin da hortaz, baina inork ez du ezer egin. Hangoek egin dezakete, ez dago jenderik, izan behar da, bultzada bat kanpotik, ez? Eta, soluzio, gauza pilo egin daitezke, bai. Orduan, uste duzue egingo direla? Pentsatzen dugu baietz. Momentuz dena dago egunkarietan, telebistetan, eta foroak hemendik, eta hitzaldiak hortik, ez dakigu guzti hori nora joango den. Baina uste dugu baietz, parlamentuak onartu du. Eta uste duzu, etxe bizitza eta lanaren arazoa konponduta jende gazteak han bizi nahiko lukela? Nik ez dut gutxienez bada ate irekia. Hango jendea edo kanpoko jendea joatea. Azkenan joan behar du kanpoko jendea. Ikusten badu eta ezagutzen badu, ze ongi bizitzen den hor, nik uste du jendea joango dela. Egia da, hango bizitza ezberdina da, denok ezaguna gara eta sozialki bada bizitza eta naturan bizi gara eta badakizu zer den herri batez. Eta biztanleria aldetik, ze datuak edo daude gaur egun badakizu? Datuak? Badira bi motatako datuak, ofizialak eta egiazkoak. Ofizialki esaten dute Pirineo osoan bizi garela 6.000 eta piko, baina egia izan da badira 3.500. Adibide bada Otsagin, zensoan badira 500, gutxi gora bera, eta bizitzen 300. Orduan, gero eta gutxiago, azken 10 urtetan, biztanleria jaitsi da iaia 110. Eta, klaro, hori da, basamortu bat, demografikoa. Eta, datuak kaskarrak dira, baina, bueltan eman daiteke. Eta gero ikusi behar dira zenolako filonak edo lanak izan daitezke hor. Adibidez, bada biztanleria nahiko heldua. Eta orduan, hor daude, adibidez, montatu da kooperatiba bat, eta zaharkeria aktiboa edo zahartze aktiboa horretan sartu dira, eta badira 4-5 langile, eta hori adibidez izan daiteke, etorkizunan, beste lan mota bat. Gainera, horrela, jende heldua geldituko da, jende gazteak lan egingo du, izan daiteke holako gauza. Eta han gelditzen den jende helduak, zer pentsatzen du edo zer? Jende helduak, gelditzen direnak, zer gertatzen da, normalki bizi dira etxe handietan, berotu behar dira etxe horiek, eta, badira zenbait eragozpenak. Orduan zer gertatzen da, zartzen direnean asko etortzen dira Iruñara. Edo hemen ona bizitzera, edo zenbait hilabete bizitzera ona. Orduan, horretarako bai moldatu behar dira etxeak, edo bizitzeko beste moduak ere badira, ez? Etxe kolaboratiboak edo ez dakit. Eta gero ere akzesoak edo, normalki etxeak dira handiak eta gainean non daude, kale batean aldapakin eta ezin sartu, eta guzti hori ere bada beste gauza bat konpontzeko, ez? Orduan ez dira gazteak bakarrik alde egiten dutena. Claro, egiten dira gazteak, normalki 16 urtekin etorri behar dira ona, edo FP edo batxergoa egitera. Ja behin etorrita gutxi bueltatzen dira. Aparte, jendea sartzen denean, ikusten badu zailtasun bat, etortzen da. Orduan, alde guztietatik moldatu behar da hori. Adibidez, 16 urtekin behar bada jarra daiteke FP haunditu Ilunberrin, Ilunberrin baldin badira bizpahiru modulo ezberdina, izan daitezke gehiago, edo batxiergoa hurbildu. Adibidez, batxiergoa egiteko Iruñara etorri behar da, eta ezin da joan eta etorri egunero. Horren igual hurbildu behar dira zerbitzu horiek, noski hor ezin dira egon, baina Ilunberri batean edo Zangotzan, hori dena uste du begiratu behar dela ongi.
Eta uste duzu oraindik garaiz gaudela egoerari buelta emateko, ez? Espero dugu. Zenbait herritan ikusten da zaila, ez? Egoera zaila, badira, Zabaitzun badira herri txikiak. Hori zaila da, baina, bueno, hasten bada, ez dakit, filosofia hori aldatzen, bueno, pues ikusiko dugu. Eta lehen aipatu duzun bezala, azken boladan asko hitz egiten da gai honi buruz, egunkarietan eta toki guztietan, eta uste duzu jendea benetan kontzientziatuta dagoela eta ulertzen duela arazo hau. Kanpoko jendea? Bai. Bueno, ez dakit, kanpoko jendea ikusten du herri bat oso polita dela, baina ez du planteatzen. Nik uste du izan behar dela jende gaztea, eta ikusten badu hor posible dela lan egitea, adibidez gaur egun interneten bidez, atera daitezke beste lan ezberdinak. Guk adibidez, zerbitzu asko ditugu Iruñean, ez dakit, udal batean, adibidez urbanistikoki zerbait egin behar da Iruñara. Igual montatu daitezke zenbait enpresa txiki hor, ez? Eta zerbitzu horiek Iruñatik dependitu ordez, han izan ez? Badira ideiak eta, bueno, behar da jendea, gogoekin, ez, batez ere. Baina agian pentsatu dezakete arrieskatu egia dela edo? Bueno, arrieskatu, azkenean horren nahi duguna da, adibidez, lokalak eskaini edo laguntza, eta azkenean, bueno, ikuste du badela beste aliziente bat hor gelditzeko, eta gaur egun egia bada neurriak hartuko direla, nik uste dut laguntza gehiago izango dela, ez? Behintzatango herritarrak prest daudete alduzuen guztian laguntzeko. Bai, nahi guduna da jendea joatea. Eta orain baduzue pentsatua, ezakit zerbait egitea bizirik gaude elkartetik, horrela, epe motzera? Bueno, orain, justo orain, 3 elkarte hauek bizi gaude Birinoan lan eta bizi eta txantxalan. 3 artean, prestatzen ari gara maiatzan Pirineoko festa bat. Festa, baina ez bakarri festa, besta rebindikazioa ere. Eta egingo dugu aurten maiatzaren 16an, Otsagin, eta deitzen dugu Pirineoko taupadak. Pixka bat hori bizirik dagoela, ez? Pirineo, eta orduan egun horretan nahi duguna da kalera atera hor dagoen guztia. Bai artisautzak edo bai produzitzen dena, edo hor dauden mugimenduak, elkarteak, eta bar, kalera atera kultura, eta bar, orduan nahi dugun erakutsi zer den Pirineoa, ez? Pirineoa bizirik, eta bueno, hori da. Orduan jendeak ezagutu nahi badu, ez? Bai, ja bidaliko dugu propaganda, baina izango da maiatzaren 16an. Mila esker. Bale, zuei. Mikel hona etortzeagatik, eta ea egoerak buelta ematen duen. Oso, bueno, eskerrik asko. Orain Gustavo dugu hemen gurekin, Plazaola partzuergoko gerentea da bera. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, zuri ere. Zer moduz? Ongi, eta posi, hemen egotegatik. Orain, proiektu desberdinetan, ibili zarete lanean? Bai, ari gara ja lanean proiektu desberdinetan, baina esaten dozun moduan azken 4 urtetan egon gara Europako proiektu potolo batean lanean, horten bukatuko zaiguna, eta orain hasi berria da Europako beste proiektu bat, aurreko proiektuan gu bazkide moduan lan egiten genduen, eta oraindik gaude lanen, eta bestean ez zuzen ere gu gara onuradunak ere. Plazaola bidean ez zuzen ere, hortzen gaude, eta posik ikusmin handikin eta gogokin. Eta bi proiektu hauek harreman duta daude, ez? Azken finean pixkat? Bai, berez, toki berean kokatzen dira. Lehenengo proiektua da mugaz gaindiko proiektu bat, iparralde Gipuzkoatan Nafarroako ardeko proiektu bat, bertan daude hainbat parte publiko, zango nuke, gure kasuan gu gara Plazaola partzuergo turistikoa da erakunde misto bat, non uztartzen dira alde publikoa eta pribatua, eta batan birazoa elkargo turistikoa ere dago, hortzen sartuta, alde pribatua dena, baina beste bazkideak danak dira publikoak, eta esan dudan moduan gure kasuan Plazaola bide berde bidea, tren bidea izan zena gaur egun bide berdea dena daukagu sartuta proiektu horretan, eta beste proiektuan, hasi berria den proiektuan, Teleikirse deituriko proiektuan,
bide berdeak ere badauka bere garrantzia, azken finean, Plazaola bide berdea egongo dela sartuta, Europa mailan dagoen proiektu erraldoi batean, beste 5 bide edo, ez dira bide berdeak, baizik eta sendak, gainontzekoak dira sendak, Galesen, Irlandan, Bretainian daude, Kanarietan ere badago beste bat, gure kasua da bakarra bide berdearena, guztira 6 ibilbide dira, 100 kilometro guztira, eta lehen esan dudana, oso ikusmire handiarekin, bat bukatzen da orain, hasiko da bestea, eta oso pozik, azken finean lan dezente egin dugu 2 proiektutan egoteko, eta orain hasi dira ja lehenengo emaitzak ikusten, orain bukatuko dugu ederbidea proiektua, eta hasi berria dena, hasiko gara ja lanean, udaberrian hasiko gara ja sektore pribatuarekin eta zonaldeko eragileekin martxan jartzeko. Eta azken finean, ardatz bezala bizikleta duzu, ez? Bai, hori izango nuke ardatz nagusia dela, baina ez da bakarra. Gu bai hartzen dugula gure zonaldean Plazaola bidea oso ezaguna da, zonaldeko herritarrendako, ez bakarrik bizikletan ibiltzeko, baizik eta eguneroko pasoak egiteko edo kirola egiteko, nik uste beti askotan pentsatzen dugula bide berde bat aipatzen dugunean, eta guretzat oso importantea da bisitarien eta kanpotarren olako jarduerak etortzen diren bizikletan egiteko eta hori, baina azpimarratu beharko nuke baduela beste erabilera bat, oso importantea dena gure zonaldean, eta zentzu horretan bide berdea badauka bere eragina zonaldean bertan. Bizikleta esaten duzu, dudarik gabe, bide berdea nahiko bideratuta dago horretarako, turismo edo bizikleta turismoa sustatzeko, eta aipatu dut ederbidea da, hain zuzen ere, mugazgaindiko proiektu bat, Eurobelo bizikleta bidezare erraldoi horretan sartzen gaituena. Ederbideari esker, Eurobelo bat eukiko du bere atea penintzulan Nafarroan hain zuzen ere, bidazoatik sartzen da, lotuko da orain Plazaolarekin, eta hortik Iruñera iritsiko da, eta hortik Santiago bidea ia parean, hartuko du norabidea Gaztel aldera, Extremadura eta Portugal aldera. Eta horretan, aipatu beharra dago, nola, Eurobelo kakotzen artean berria da gurean, baina Europan oso ezaguna da. Eta erabaldotuta dago bizikletarekin, zuk esan duzun moduan. Azken 2 urtetan, bai nabaritu dugula gure zonaldean, gero eta jende gehiago etortzen zaigula kanpotik, hain zuzen ere Holandatik, Frantziatik, Belgiatik, Alemaniatik, eta herrialde horietan bai badagola kultura handi bat, bizikletaren inguruan, ez bakarrik turismoa egiteko, baizik eta egunerokoan ibiltzeko eta egiteko. Orduan aipatu duzu bizikleta, eta dudarik gabe erabaldotuta dago, Eurobelo batean sartuko gara, eta orain ja pixka bat esan dudanez, bukatzen da proiektu bat, zenbaitzek lortzen ditugun orain, eta hasiko ja beste bat, hain zuzen ere, proiektu horien edo bideo horien inpaktua neurtzeko. Orduan, orain, espero dituzu suposatzen dut, oraindik bisitari gehiago, ez? Bai, azken finean, eta ez dakit agian ari naiz nahazten gehiagi proiektuak. Esan beharra dago nola ederbidea proiektuan finkatu egin dena izan da egitura bera, infrastruktura bera, horre egokitu dira hainbat pista eta hainbat zonalde bizikletan egoteko eta ekipamenduak bultzatu egin dira, eta beste proiektuan, Trekleises proiektuan, hain zuzen ere, egingo duguna da neurtzea alde batetik tresnak jartzeko, neurtzeko zenba jende etortzen zaigun, eta zenolako beharrak dituzten eta zenolako eskaerak egiten dituzten oda profilak ezagutzeko, baina bestaldetik ere neurtu nahi dugu promozio tresnak bultzatzen, hain zuzen ere marketing digitalarekin lotuta daude tresnak bultzatzen, eta pribatuen eskura jarrita zenolako inpaktua daukan promozio hori gure zonaldean eta batez be alde pribatuan. Esan nahi du salmenta gehiago izango dituzten, lanpostu gehiago sortu diren, horretan gaude. Guretzat oso importantea da, porque askotan ez dugu ezagutzen zenolako jendetzat hortzen zaigun. Gaur egun Plazaola nahin zuzen ere, kontagailu bat besterik ez daukagu, Lekunberri nahin zuzen ere, eta orain dela urte bete jarri zen. Eta guretzat importantea da jakitea zenbat pertsonak etortzen zaizkigun, eta zenolako profila dituzten. Gero alde neurrian gure estrategiak egokitzeko
edo gure salmenta produktuak sortzeko, edo gure promozioa bideratzeko. Orduan, egitura egina, orain, sartzen gara beste proiektu batean, sustatzeko eta inpaktua neurtzeko. Gainera, badirudi turismo berdea modan bezala jartzen ari dela, Bai, erabaldututa dago. Azken finean, gura zonaldera tortzen den jende askok nahi du disfrutatu ingurune horretan. Ez da bakarrik bizikleta egitea, bizikleta edo ibiltzea, porque jende asko lehen esan dudanez, zonaldekoek asko egiten dute ibilita, baina jende asko etortzen da hori, paseotan ibiltzeko eta zonaldea ere konsumitzeko. Guretzat beti esaten dugu, plazaola bera, bide berdea bera, horrek kokatzen gaitu turismoan edo merkatu turistikoan, baina jendea behin etorrita jendeak gehiago eskatzen du. Ez da bakarrik ibiltzea plazaola bide berdetik, baizik eta inguruan badira, hainbat baliabide oso erakargarriak direnak beraiendako, eta gu saiatu behar dugu hori sustatzen, sinergiak sortzen inguru horrekin, ez dakit, aipatu dezaket, leitzaldean dauden hainbat enpresa, edo hainbat bide, edo hainbat gauze disfrutatzeko, edo Aralar inguruan ere, bai dira, zerbitzu turistikoak ematen dituzten enpresak ere, eta beste baliabide batzuk, Mendukillo, Aralar bera, edo zonaldean, esan edo gure zonaldean, badira hainbat erakargarri, beraiekin harremanetan egon behar girenak, eta sustatu behar ditugunak, hain zuzen ere, bizikleta rol horrekin etortzen direnendako. Hori importantea da ere gure zonaldean sinergiak sortzea inguruarekin. Hori bai, aitortu behar dugu, kokatzen gaituena kanpon askotan dela bide berdea, baina gu sustatu behar dugu bide berdea lurralde batean kokatuta dagola, eta entzutzen ere lurralde berde batean, eta naturaldetikan izugarrizko garrantzia daukana. Eta bide berde honek zenbat kilometro ditu eta non hasten da, edo ze ibilbide desberdinak egin daitezke? Bai, Nafarroan bertan gaur egun 32 kilometro erabat egokituta daude. Hau da, Leitzako, Nafarroa eta Gipuzkoa arteko mugan, hortzen Latasaraino, Biaizperaino, 32 kilometro dira. Lehen aipatu dudan ederbidea proiektuen bitartez, orain, eta hemendik gutxira inauguratuko da, beste 3 kilometro egokitu dira, Irurtzuneraino. Orduan, mugatik Irurtzuneraino 35 kilometro egin daitezketanak zuzen. Eta gero, Gipuzkoa aldean ere, Leitzatik Andoaineraino badira 23 kilometro erabat egokituta. Orduan, gaur egun esan genezake Andoainetik Irurtzuneraino, hori dira 55 kilometro. Erabat egokituta. Eta, ari gara pendiente, Irurtzun Zaraza tartean, badira 10 kilometro iaia egokituta daudenak, oraindik obra ez dago itxita, baina espero dezagun aurten, posible baldin bada, faltan dira gauza batzuk izteko, obra hori izteko, eta espero dezagun aurten ere, beste 10 kilometro gehiago izatea, jendearen dako, eta hortik ibiltzeko, da jendeari da ibiltzen, alde horretatik, baina ofizialki ez daukagu irekitaz, eta obra batzuk oraindik bukatu behar dira. Orduan asmoa da, luzatzen jarraitzen. Bai, hori plazaolan. Plazaola bide berdean, baina bai esan dut, ederbidearen bidez, nola lotuko dira, hemendik gutxira, bidazoa bide berdea eta plazaola. Eta tarteka badira 52 kilometro, gehienak ere egin behar dira errepidean, Gorostieta gainaren Doneste Beta Orokieta arteko mendi errepidetik egiten direnak, baina gero ere hartzen dira pista batzuk Latasaraino iristeko. Lotura bidazoa eta plazaola artean egongo litzake Latasan bertan. Latasan bertan ederbidearen bidez ere egokitu eginda biltegi zaharra, eta biltegi zaharra gaur egun jatetxe bada, eta bertan, jatetxe ondoan, badago bizikletan dako logistika zerbitzu batzuk, non tailerrak daude, repostok, bizikleta gordetzeko tokia, eta asmoa da hor egitea, zentro logistiko bat bizikletan dako. Lekun berrin badago beste bat, eta Leitzan egongo litzake 3. bat, baina hori indikan eginda orain obra, biltegian bertan ere, baina orain pentsatu, ari gara lanean, nola sustatu hori eta nola kudeatu. Eta bideak zailtasunak ditu edo norgean da? Aipatu duzu adibidez, oinezko paseoentzat, baina bizikletaz errekorrido luze bat egiteko? Aipatu behar da, bide berde bat aipatzen denean, trenbidez zaharretaz ari garela.
Eta trenbideak bai ala bai oso lauak izan behar ziren, eta garai batean ari gara orain dela 80 edo 100 urteko trenbideak, eta oso lauak ziren. Gertatzen dena da, denborarekin, gure kasuan entzuten ere, 1950ean hamarkada horretan ja bertan bera gelditzen da trena, eta errepideak hartzen du indar gehiago, eta gero egin dira errepideak, autobia, orduan, tarte batzuk desagertu egin ziren, eta gaur egun berreskuratzeko trenbide zaharra imposiblea da. Eta, klaro, kriston inbertsio egin behar dira, edo tunelak egiteko, edo bestela saihesbideak hartu behar dituzu, alternatibak hartu behar dituzu. Horrek bai, behartu egin gaituela, zonalde batzuetan, pues, klaro, ja ez hain lauak diren bideak hartzeko. Baina plaza holan, gaur egun gehiena oso laua da. Orain tarte berrian bai badaukagula, hori gertatu zen hor Erize parean, hor Iza udalean, bai badako tarke bat, non autopistak hartu zuen trenbide zaharra, eremu hori hartu zuen, eta ez dago biderik, ez dago formarik hori eralauen egiteko. Orduan egia da, hartu dugu tarte bat, menditsua dena, baina dira 300-400 metro, baina egia da, bizikletatik jaitsi, ez dakit, agian bizikletari honen dako, edo, ez dakit, eskarmendua daukanen dako, zirenik ez du zaitazunik izango, baina ere aldapa nahiko, baina oroar, eta lehenengoa izan da, nahiko laua da dana. Gero bai, errepidean joaten den, edo errepidetik joaten den lotura hori, hori ez dakit ezagutzen duzuen, baina Doneste Betaurokietarteko dagoen errepidea nahiko aldapatzua da. Hori da mendiportu bat, hemen Pirineotan gaude, nahiz eta Magaletan egon, dudarik gabe horrezin da tunel luze bat egin, eta mantentzen da horretarako Eurobelo programak ere, eta etorri ziren Bruselatik etorri ziren teknikari batzuk aile jartzen dituzte irizpide batzuk. Eta irizpide horietan, bai onartzen dela errepideak erabiltzea, hau da autoekin batera, edo bateragarria izatea, bidezka bat bizikletan ibiltzeko, baino zera da trafiko intensitatea izan behar da oso txikia. Kasu honetan, betetzen zen zera da baldintza hori, eta onartu egin da portu horretatik, edo errepide horretatik, Eurobelo bat pasatzea. Nik ikusten dut, bizikletari arruntendako barkatu, saia dela. Horretan datza gure lana ere bermatzeko badagola transfer zerbitzu bat, zeinek egin dezake jende hartu, demagun Doneste ben, eta beharrezkero orokietan eraman, ulertzen duzu, eta ja saiesten duzu horako portua. Hori toki batzutan egiten da, importantea da, orain tokatzen zaiguna da bermatzea behin infrastruktura eukita, zerbitzu honak bermatzea. Eta zentzu horretan bai eskatuko digutela, olako zerbitzu bat, adibidez, transfer zerbitzu eukitea. Hori gero eta gehiago eskatzen da. Gure zonaldean badaukagu, plaza holan bertan, baina orain baloratu behar da, eta hori da sustatu behar duguna, olako transfer zerbitzuak egitera ja, bidazo alderantz. Baina hori igual behin ikusita ez, zenbat jende datorren eta guzti hori. Horretarako ere presto behar gara, esan dut, azken finean, ezin gara egon etzoiten jendea, dudarik gabe, eta lehen esan dizudana, jendeari da etortzen jada. Eta etortzen zaigu, gero eta jende gehiago kanpotik, nik uste Eurobelon sartuta ja sartzen gara beste dimentsio batean, turistikoki dinon. Porque jendea ja etortzen zaigu ja kanpotik. Eta lehen esan dudan bezala, Europan badau kultura handia honen inguruan. Eta Eurobelo kriston ospea daka, eta bat dira Eurobelo zeratarte batzuk oso ospetsua direnak, eta oso jendetsua direnak. Orain, Eurobelo bat hemen eukita, imaginatzen dugu jende atorriko zegula. Eta hori, berresten dut, eta azpimarratzen dut dola, ari dela ja jendea etortzen eta galdezka. Eta are gehiago, azken bola dontan, bai izan dugula Nafarroko gobernuarekin batera, izan ditugula bidaia agentzia batzuk, interesatuak, kanpotik jendea etortzeko. Eta Nafar gobernuarekin ere Fiturren izan zen? Bai, zentzu horretan, lotura handia dago. Hemen Nafarroan, guari gara Eurobelo esaten eta Plazaola eta Bidazoa, baina hemen Nafarroan zorionez badirela, esan beharra dago, badirela
beste bide, bizikleta bide batzuk oso interesgarriak direnak, oso erakargarriak direnak, eta gainera kilometro askotakoak. Elizarraldean BTT sare bat bultzatu egin da, Basko Navarro ere bukatu egin da Nafarroan, Tarazonika daukagu Herriberaldean, Irati naiz eta tarte txikia izan Lunbierraldean, badago beste tarte bat, gero ere Nafarroan badira ere estazio batzuk bizikletan egiteko, bai Pirineotan, bai Irizarrin adibidez. Orduan gobernuarekin batera, sustatu egin da folletu bat, aurten Fiturren aurkeztu egin dena, bultzatzeko bizikleta turismo hori. Orduan, guretzat importantea, porque azken finean badoko euskarri bat, promozionatzeko, baina batez be erabiltzaileei begira, haiek ere badute gutxienez nora jo hori euskarri bat eta importantea, ez da. Hori guztia guk ere eraman behar dugu orain gure web orrialdetara, gure ferietara, esan edut. Guk orain baditugu gure konpromesuak hori bultzatzeko eta sustatzeko jakina. Eta ibilbide hauei buruzko informazioa, adibidez zuen webgunean aurkitu daiteke? Bai, claro. A ber, gero tokian tokiko kudeatzaileek egiten dituzte euren lanak zentzu horretan, batzuek badute web orrialdea. Claro, gaur egun dana geografikoki kokatzen da, badakizu badirela hainbat tresna hori kokatzeko, trakak egiten direla, eta hori guztia sartzen ditugu, horrelako gauzak sartzen ditugu beti gure web orrialdean. Baina horretaz aparte, eta bai azpimarratu nahi nuke, orain sartu berriak gauden proiektu berri honetan, Trailgazing proiektu honetan, sortuko ditugu beste tresna batzuk, ziurenik askoz erakusgarriagoak izango direnak, baina eraginkorragoak ere, ez da, azken finean, adibidez dronekin izango dira ere hegaldi batzuk egingo dira, eta hori kokatu geografikoki, esan eduzuk izango duzu aukera bizikletarekin joateko, eta holako dispositibo batean edo mugikorrarekin edo tablet batekin edolakoan, joan zaitezke bidea ikusten, jakinda non dagoen bidegurutze bat, edo non dago tunel bat, edo non dago zerbitzuren bat, edo ez dakit. Orduan, hori guztia, azken finean tresna berriak dira, berriak, batzuk nahiko datuta daudeen batokitan, orain gurean martza jarri nahi ditugu, eta espero dezagun, hori, eragin eukitea eta horrek erakartzea jendea. Eta proiektu berri honekin noiz hasiko zarete eta noizago pentsatu? Berez proiektua aurreko urtearen bukaeran hasi zen, baina orain udaberrian asmoa daukagu ja ofizialki aurkezpen bat egiteko zonaldean, Plazaolako zonaldean, eta guretako oso importantea da pribatuen parte hartzea. Azken finean, proiektu honen parte handi bat pribatuen dako bideratuta dago. Haien parte hartzea funtsezkoa izango da, porque haiek behar dute proiektu honek eskuragarri jarriko dituzten tresnak erabili, gero guk neurtzeko egindako lanak merezi izan duen, edo eragina izan duen, edo emaitzak izan dituen. Orduan, asmoa daukagu orain udaberrian hastea, eta 2 urteko proiektua da, ziurenik formakuntza prozesu batean ere sartuko gara, alde batetik daude tresnak, baina beste batetik ere jakin behar dugu nola erabiltzen diren, edo orduan asmoa da formakuntza tailer moduko batzuk nahiko praktikoak izango direnak martxan jartzea, eta horrekin batera ja eraberean ere sustatzea tresna horiek, lehen aipatu dituan tresnak. Sare sozialetan, dronak, GoPro kamerarekin ere gauza batzuk egingo dira, eta gero neurtzeko ere kontagailuak, enkestak egingo dira, neurtzeko ere zenbat jende etortzen zaigun eta ze eskaerak dituzten edo ze beharrak dituzten. Eta ez bakarrik kanpoko jendea, ez? Hemengo jendeak Ez, hori argi eta garbi daukagu. Turismoa aipatzen denean beti esaten du, kanpotarrei begirari gara. Gure zonaldean hainbat alojamendu daude, hainbat jatetxe, eta horiek dudarik gabe negozioa daukate herritarrekin, baina dudarik gabe kanpotarrekin ere. Eta hori da gure sedea, ez da gure afera, turismoa sustatzea, gure zonaldean turismo ekonomia hori sustatzeko. Zorionez, badukegu eskaintza nahiko zabala, eta importantea da horretan jarraitzea. Baina ez dugu hasten, gure zonaldeko herritarrek aprobetxatu behar dutela eta euren lurraldea dela. Eta azken finean, nik esaten dut, eske Plazaola lortu dugu berreskuratzea trenbide zahar bat,
orain dela 25 urte erabat abandonaturik zegoena, berreskuratzea turismorako, baina herritarrendako be bai. Eta gaur egun, esango nuke, erabiltzaileen artean gehiagoa zonaldekoa dela. Dudarik gabe erakartzen ditugu zera da bisitariak, jende asko etortzen zaigu, gero eta jende gehiago, aurten adibidez turismo golegoan inoiz baino jende gehiago izan dugu, errekorra izan dugu, gurea txikia bada ere, gero eta jende gehiago etortzen zaigu, eta kanpotar asko, eta hori da helburua turistikoki, baino horren atzetik ere badira beste helburu batzuk, alde batetikan, pasandu dana, herritarrendako toki aisialdirako toki bat eukitea, eta gero eta gehiago gainera lotzen da osasunarekin, kirolarekin, irisgarritasunarekin. Pentsatu behar dugu lehen esan dudanez, bide berdea oso laua dela. Jende askorentzat, edadeko jendearentzat, edo zailtasunak dituzten pertsonentzat oso zaila da mendi senda batean ibiltzea. Hemen gure kasuan alrebez. Oso erosoa da, oso atsegina da, eta gaineran honetan kriston parajean. Orduan lan hori bai bultzatzen dugula gure zonaldean ere, gure herritarrek, gure zonaldekoek ere ezagutu dezatela, badutela eta ezagutzen dute. Baina hala ere, noizbenka edo noizero gogoratu behar diogu, obertan ari garela, berritzen ari garela, gauzak denborarekin ere gauza batzuk aldatu behar dira, mantenimendu egin behar da, eta horretan ari gara. Orduan guk ere, eta aurten ere, baduke gorronka bat horrekin, sensibilizazio lan bat egiteko herritarren artean, zonaldeko herritarren artean. Aprobetxatu dezatela, plaza hola, gauza berriak egin dira, ekipamendu berriak ditugu, gainera oso ona gainera, eta aprobetxatu behar dugu, zonaldekoek ere, kontsumitu dezatela, eta horiek ere sortzen dute ekonomia. Orduan edonorentzat, ez? Hori da. Eta eguraldi onarekin behintzat, lan polita dirudi. Ez dakit zer esan horrekin, gure zonaldea oso euritsua da, hori zoragarria da. Pasaren urteko zera da eguraldiko maitzak ikusita, ikusten dugu gure zonaldean ia 3.000 milimetro bota ditola hor leitzaldean, edo lekun berrin 2.000 eta piko esaten duzu. Baina hala ere, ez dakit, nizango nuke tamalez, klima aldaketa hori nik uste etortzen zaigula. Nik beti aipatzen dut, bitxikeri moduan, gure zonaldean, udaran, eguraldi tzarra. Baldin badugu, sortzen zaigula pixkat konpleju bat turistei begira. Etortzen zaizkigu, ez dakit nondik, Madriletik adibidez, eta gaur langarra, edo euria. Baina ez gara konturatzen, haiendako hori dela, mundiala. Haiek nahi dute, Madriletik etorri da, edo Levante aldetik etorriak esaten dute, ze sorte. Hemen askotan esaten dizute, lo egin dugu. Antzen imposiblea da. Eta askotan pentsatzen dugu, eguraldiaren kontua, gure kalterako dela, eta udaran hain zuzen ere, ez. Gero egia da, adibidez, azken bi hilabetetan izugarrizko eguraldia izan dugula, eta hori nabaritu dugu zera da turismo bulegoan ere. Nabaritu da, esente, jende gehiago etorri zaigula. Ez dakit oso na den, pentsatzea neguan gaudela eta hendikan ez dugu negurik ikusi. Nik pentsatzen du gure kalterako izango dela, ja oro gara dinot, aldaketa klimatikoa dela eta. Baina, momentuz gure zonaldea oso erakargarria zentzu horretan, askotan zuk ez lehen esan duzu oso berdea dela, bai, hori zergatik da hain berde, ez da? Jendeak eskertzen du hori, paisaia eskertzen du izugarri. Porque ez da gauza bera, eta esaten dut, errespeto hondiz, toki lehor batean egonda, eta Espainian badira adibidez, olako adibide asko, trenbide asko daude, olako tokitan, askoz lehorrago diren tokitan, eta egiten da agian, zailagoa, ez da inatzegina, polita izan da, hori errespetatu behar da, eta Nafarroan ere, kristonen mistasuna dago paisaiaren aldetikan, eta behitugu bide batzuk herriberaldean zoragarria direnak. Baina, gero ere eskertzen da, freskotasuna, edo euria noizbenka, edo langarra, hori eskertzen da ere. Eta gurean ere, hori badaukagu, eta asko. Batzutan esaten dugu, agian gehiegi da, ez da. Eta gero, plazaola nire izango nuke nahiko bitxia dela, eta gure 32 kilometro horietan, lehen aipatu ditudan egokituta doden 32 kilometro horietan, 19 tunel ditugu. Eta horien artean daukagu Europako bide berden tunelik luzena, uitziko hain zuzen ere. Udaran, nabaritzen da kriston temperatura aldaketa, eta eskertzen da izugarri.
Olako zargoria dagonean edo eguraldi jotzen duenean eguzkiak eskertzen da tuneletan sartzea. Noski. Eguraldia aipatzen dugu, beti ikusten dugu kalterako, ez da? Baina ez da, Ikuste aprobetsatu behar dugula askotan. Eta saldu gure eguraldi kaskarra. Orduan argi dago plazaolak erakargarritasun asko dituela, eta Bai, geroz bai. eta gehiago izango ditu, ez? Bai, dudari gabe. Eta gero ikuspegi zabal horretatik, globalizatuagoa den bizikleta turismo horren gainean, badukagula gure tokia, eta nik uste gero eta gehiago, ez dakit, ospea izango duela, lehen esan dudan bezala, Europako dimentsio horretan sartuta, badukagula izugarrizko aukerak turistikoki eta ekonomia aldetikan sustatzeko, eta gure zonaldean baliabide horiek sustatzeko ere. Mila esker, Gustavo. Mila esker zuei, ez dakit, agian bota dizuet, ez dakit proiektu eta bakoak ez dakit askotan hasten die, baina labur bilduz hori ez da nahi nuke orain ja infrastrukturen partetik handia bukatzen dugula proiektu bat, hasiko garela proiektu berriekin, eta asmoa hemen nafatarren artean dudarik gabe, dana gonbidatuak gure zonaldera etortzeko eta bisitatzeko, eta espero dezagun denborarekin proiektu horien bitartez eta sortuko diren beste batzuk, eta gaur egun baitugu beste plangintza batzuk bite berdea zera dagokitzeko, espero dezagun hobetzea eta alik eta erakargarriagun izateko. Ziur bai. Mila esker zuei eta badakizue, gonbidatu Joan barko gara, etortzeko. Hurrengora arte. Bale, eskerrik asko. Bukatzeko, errepasatu dezagun aste hontako agenda. Aste osoan zehar, punto de vista jaialdia ospatzen ari da. Jaialdi honen barruan, gaur, 4:00 baluarten, ura sartu zen barrura, Peru Galbeteren filma egonen da ikusgai. Eta larun batean, 4 eta 4:00 baluarten ere, Oskar Alegriaren Zumikiri dokumentala. Horretaz gain, gaur arratsaldeko 7:00 Lierrek diska berria aurkeztuko du Iruñako Elkarren. Gaur ere, baina 7:30 poesia emanaldia egonen da Kondestablen Antzine Mendizabal, Nerea Gartzia eta Peio Ramirezen eskutik eta emakume burugabea izenburuarekin. Bihar, ipuin kontalaria egongo da arratsaldeko 6:00 Berriozargo liburutegian. Gainera, egun eta ordu berean, Bentura Ruiz ipuin kontalaria egongo da eskolako Mantala Arrosa saioarekin Arangurengo kulturetxean. Bihar ere, baina 8:00 irriziklo jardunaldiaren barne, antzerki eskolan Ama Alu Lur sorgin baten ametsak antzezlana eskainiko da, eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Ostiralean, Bentura Ruiz ipuin kontalaria egonen da Artikako liburutegian berdin zait zein koloretakoa den saioarekin arratsaldeko 6:00. Eta ostiralean ere, baina 8:00 Atarrabian, Bardoen bertsolari txapelketako saioa egonen da. Larun batean, 6:00 Antsoaingo antzokian, Haur eta gaztetxo kantari txapelketaren saioa eginen da, eta iluntzean 8:30 Zentral Aretoan Entol Sarmientoren kontzertua egonen da. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Izaroren Libre kantaren bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker da bihar arte. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten azunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen izango naiz kemen.
Amaitu da eiza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizi